Bagdadeko bi adiskideak. Bagdad, oraino bakearen hiria deitzen zelarik, bi merkatari han bizi ziren. Lagun minak ziren. Kipikipitik elkar ezagutzen zuten. Haur denboran, auzoko karriketan jostatzen ari izanak ziren. Elkarrekin ibiliak ziren eskolan, eta aste berean saltoki bedera irekia zuten. Haien aferak arras ongi ziua zen, eta denbora gehiena elkarrekin iragaiten zuten. Behin, bietarik batek deliberatu zuen basorara joaitea, hiri handi hartan afera gehiagoren egiteko sedetan. Lehen aldia zen, bi adiskideak bereizten zirela. Bagdaden gelditua zenak, gero eta diru gehiagoren irabazten segitu zuen. Aldiz, basorara joana zenari denak makur joan zitzaizkion, eta zenbait denboraren buruan, piurrindua gelditu zen pilik gabe. Bioz gabeturik, emazteak errantzion, zoaz zure Bagdadeko lagunaren ikustera laguntza eskai ezaiuzu, ez zaitu kinkatxarrean utziko. Gizonak bazuen bere orgoilua, baina ez zuen hola segitzen ahal. Biharamunean, gosta ahala gosta, Bagdad aldera abiatu zen. Bide luzia zen. Bere adiskidearen etxea atzeman zuen eta atean jo. Bagdadeko merkatariak berak zion atea zabaldu. Hunek, haur denborako laguna pildetan ikusi zuelarik, mehatua eta zikina, atea mutugera etxizion. Zein tristia izan zen gibererateko bidea. Ordu arte miseria ezagutua zuen, orain pena ere bazuen. Etxeratu eta emazteari erantzion. Denak ontsa doazelarik lagunak ondoan dituzu, bainan peko errekantzarelarik lekutzen zaizkizu. Adiskidearen egite horrek bihotza urratu zion. Gau batez, basura guzia lo zegoelarik, norbaitek atea jo zuen. Gure gizonak, urduri, atea ireki zuen. Atarian, emazte gazte bat zegoen, beltzez bestitua, aurpegia oial batek gorderik. Eskuan, pixu iduri zuen zaku bat atxikitzen zuen. Sartzen ahalzenetz galdegin zion. Barnean zelarik errantzion. Enesnara hil berria da eta hil aintzin balio handiko joia horiek utzi dizkit. Saldu nahi nituzke, baina ez dakit fitxik merkataritzaz. Zu aldiz, salerosle trebea omen zara. Joia hauek saltzen baldin badituzu, salmentaren mozkina partekatuko dugu. Biharamunean berean gizona kontesko erosle batzuen ondotik abiatu zen. Ilunabarreko denak prezio onean salduak zituen. Emaztea itzuli zelarik, haren partea eman zion eta bere atxiki. Gizonak irabazi diruari esker, jantziak eta jatekoak erosi zituen. Baita, merkatuan saltzen aritzeko toki bat ere. Hola, saltzaile lanetan berriz hasi ahal izan zen. Bizia hobeki zioan. Aste bat berantago, gau ez gau, berriz ere norbaitek atea jo zuen.
gizon gazte bat zen. Sartu zen eta erran zuen. Ekialdeko zetazko tapiza antana bat irabazi dut pariotan. Ehunka dira eta ez dakit nundik lot. Merkataritzaz, tutik ez dakit. Laguntzen alnauzuia, saltzen baldin badituzu, irabaziak partekatuko ditugu. Basorako salerosleari iduritzen zitzaion ametsetan ari zela. Bigarren aldikot zuria haren alde agertzen zen, ezin sinetxia. Aste bat barne, tapiza guztiak salduak zituen. Eta irabaziak gizon gaztearekin partekatu. Diruari esker, etxea konponarazi zuen eta familia guztiari oturuntza bat eskaini. Gelditzen zitzaion diruaz, saltegi bat erosi zuen hiriko karrika nagusian. Ez zuen gauzan dirik irabazten, baina bederen eguneko ateratzen zuen. Bere baitan zioen. Jainkoari esker, sortea itzulikatu da. 3 aste iragan ziren. Goizalde batez, norbaitek atean jo zuen. Gizon gazte bat sartu zen, eta erantzion. Ene aita hil berria da. Ondoko egina nau eta balio handiko ehunak utzi dizkit. Hainbeste bada, nun ezpaitakit horietaz zer egin. Aldiz, dirua lehen behar nuke lanean hasteko. Zure gain hartzen ahalduzuia horien saltzia? Irabaziak partekatuko ditugu? Baietz bai, erantzun zion saltzaileak. Erosleak atzeman zituen eta denak prezio onean saldu. Dirua nitz bildu zuen. Partekatu ondoan ere, dirutza ederrarekin gelditu zen. Bizi ederra hasi zen orduan familiarentzat. Haren denda berrian aferak arrasongi ziua zen. Goiz batez, bere Andrearen ikustera joan zen eta errantzion. Orain fortuna berriz egina baitugu eta arrasontsa bizi baikara, Bagdadera joanen naizene hor denborako lagunaren ikustera. Bekoz beko erran behar diot ze pentsatzen dudan. Gizona abiatu zen. Lagunaren etxera heldu zen eta atean jo zuen. Hunek ireki zuelarik, basorako saltzaileak errantzion. Ez du balio atea hez dezazun, orain aberatsa naiz eta osagarri honean eta ez dut deusen beharrik. Enaiz lagun gisa etorria, baina hainbesti urtez elkarretaratu gaituen adiskidetasunaren moztera. Ongi da, erantzun zion Bagdadeko merkatariak, baina gure istorioa bururatu aintzin, azken aldikotz, ene etxean txar zaitez. Zerbait erakutsi behar dizut. Gero joaiten ahalko zara. Basorako gizona egongelan sartu zen. 3 gazte tea edaten ari ziren. Burua altxatu zutelarik, etxera etorri zitzaizkion Anderia eta 2 gizon gazteak ezagutu zituen. Zur eta lur gelditu zen. Lagunak hola errantzion. Ene etxera etorri zinen lehen biziko aldian, arlote baten gisa ikusi zintudalarik penak erraustu ninduen. Eta atea hetxin izun. Enizun eskale bati bezala dirua eman nahi. Ene seme alabak igorri dizkizut, salgai batzuekin. Berriz aberastu zara zure abileziari esker. Ez didazu fitxik zor. Eta gure adiskidetasunak lehen bezala segituko du. Diotenaren arabera, haien adiskidetasunak biziki luzaz iraun zuen. Eta hiriuak baizik ez omen zituen bereizi. Historio hau kontatu dizuegu,
guri handere kontatu moduan. Hala izan, hala ez izan, zuen bihotzak entzun dezan.